Eguna denoi, uste dut prest gaudela, bai? Dena gaude prest, batzuk urduri, beste batzuk lasai, batzuk ezaguna dezue lekua, beste batzuk ez. Lekua aurkeztuko dizue dagokion nahi, hortxe aurrek alden dituzue, bakoitza aurkeztuko du bere burua, jakingo deu zeintzu dien. Ikusten dezue udalaren ordezkari handi bat duzuela dugula guri entzuteko, bai? Eta hitza emango diogu beraiei, eta gero berehala zuei, ongietorriak. Kaixo, egun ongi etorri denai. Egia da, batzuk hemen ja askotan egontzatela, arpegiak ezaguna diala, hilagu baino gehiago eotezeatela hemen, eta gutzakoi pozgarria da, bai? Zegure oikuan bulegoan eta lanian eotea, baina zuen bisita jasotzea bai agenda 30 dala, o beste zerbait dela ere oso pozgarria da, bai? Bueno, helik esan duen bezala, Hernaniko pleno, udaletxeko pleno aretoan gaude, hau da, udaletxeko areto importantenetako bat, eta horretik gaudegu gaur hemen. Ikuste dezu ez, bakoitzak gure tokia dakau hemen, eta hemen hartzen ditugu, hemen 21 ordezkari politiko egoten geha, hilabetean bukaeran egiten ditugu plenoak, eta plenoietan hartzen dira herriantzat importantenak dian, edo ondinak dian erabakiak. Bai, horretik egiten dugu, urteroko soko bilkura hemen gela importante honetan. Bai, bueno, naiz aurkeztu, baina jakingo ze asko nik Xabi Lertxun naiz, Hernaniko alkatea, eta hemen gaude hainbat zinegotzi, zuen galderei erantzuteko pres gaudenak gaur, bai? Eta orduan bana-banan aurkeztuko da. Egunon, ni Patxi naiz eta merkataritzako zinegotzia naiz. Bueno, egunon denoi, ni Aitor Lukas naiz, haur nerabe gazteria eta partaietza, zinegotzia. Egunon, ni Asier naiz, jardura fisiko eta kiroletako zinegotzia, euskara eta hezkuntzako baita ere, bai? Aurretik ere zuetako askokin egon da hemen, eta bueno, ongi etorria darizea. Egunon, ni Itxaso naiz, berdintasuna, kulturartekotasuna eta nazioarteko lankidetzako zinegotzia naiz. Hemen ere, hoi da. Egunon, ni ez naiz zinegotzia, baina udal arkitektoa naiz eta zuen hausnarketak eta jasotzeko prest nago. Kaixo, egunon, ni Lourdes naiz eta Podemoseko zinegotzia naiz. Hemen ikusten duzu zinegotzi bakoitzak bere ardurak edo aipatu ditula, baina hemen gauza asko denen artean erabakitzen ditugu eta gaur zuek egindako galderak ere denen artean erantzungo ditugu, bai? Orduan, gu entzuteko prest, ez zuena da txanda, bai? Bueno, kaixo egunon, gu langile, urumea, aratz, elizatxo, Hernaniko institutukoa eta aratz institutukoa gaude, eta aurtengo Hernani eskolako agenda 2030an biziklotako programa bati indegu hasiera, eta garapen jasangarrietako helburua lantzen hasi gea, zehazki 11garrena. Helburu zabala denez, mugikortasun jasangarriari eutsi diogu, eta lehenengo ikasturtean ingenun herriko diagnostikoa, eta bigarren ikasturtean ekintzak martxan jartzea da gure helburu. Orduan, hemen programan parteirak Hernaniko lehen hezkuntza eta bigarren hezkuntzako ikastetxe guztietako ikasleak izan gara, eta txosten honen bidez aurkeztu nahi dizuegu egindako lana. Eskerrik asko. Ikastetxean egindako lanketak. Mugikortasun gaiak gaurkotasun handia du. Alde batetik mundu mailan kutsadura sortzaile handienetakoa delako, eta bestetik kontzientzia hartzen hasiak garelako. Beste modu batera mugitu behar gara. Oinez, bizikletan autoak partekatzen eta ibilgailu elektrikoak erabiliz. Gaiaren inguruan hitz egiten hasteko gelatan mugikortasunaren inguruko aurkezpen bat ikusi genuen. Baita bideoak, ipuinak, jokoak, galdetegiak eta abarrere. Guzti honekin, ikastetxeko ostahartxokoa apaintzen joan gara ikasturtean zehar topatu dugun informazioarekin. Sandiusterri kalean, Aratz ikastola parean, kotxe askok espaloietan aparkatzen dute. Zein da? Anuk zan orduan? Jotzan egin dezuen apiskat orokorrean ezakasun horri hori. Ez, anuk izatea. Anuk, sartu.
Lehen hezkuntzan aztertu dugu nola joaten garen ikastoletara eta nola joango nahiko genuken. Gainera, desgaitasun bat baldin badugu edo tamakuluak erabili behar baldin baditugu, orduan gauza konplikatzen dira. Bigarren hezkuntzan bi atal nagusi jorratu ditugu. Alde batetik, herrian dauden bizikleta bideak eta bizikletaren erabilera, eta bestetik nola joaten garen bai gu eta bai herritarrak erosketak egitera edo talanera. Herri barruko trafiko arazoaz jabetzeko autokontaketa eta ibilgailuko pertsona kontaketa egin ditugu. Ondorioak, konpromisoak, proposamena, ikasleen arteko foroak, ikasturtean zehar ikastetxetan egindako lanketa ikasleak arteko foroetan partekatuko dugu. Foro hauetan Eskola Agenda 2030ean partaide garen ikastetxe guztietako ekordezkariak elkartu gara. Bi foro ospatu ditugu, bata lehen hezkuntzako ikasleak artean eta beste bigarren hezkuntzakoak. Aurtengoak biak Biteri kulturetxean ospatu dira, eta egun berean, apirilaren 30ean, lehenengo bat eta ondoren bestea. Bien artean, 11etako egin dugu maila guztietako ikasleak batera. Foroetako helburu nagusia gure lanak bata besteari kontatzea, eta ondorioak, konpromisoak eta proposamenak bateratzea izaten da ondoren txostena osatzeko. Jarraian ondorio bakoitza konpontzeko hartu dugun konpromisoa eta egiten dizuegun eskaera azalduko dizuegu. Bale, oso ondo aurkeztu duzun bezala, orain, eskema hau jarraituz, bai, alde batetikan lehen hezkuntzakoak lau ondorio nagusietara iritsi zeate eta horiek konpontzeko hobekuntzarako zuek konpromiso bat hartu dezue, baina baita ere guk ezin dugu dena konpondu. Orduan, udalari eskaera edo proposamen bat egiten diogu. Eta hori da kontatuko diguzuena, bai? Orduan, hasiko gea, mikrofona pasatzen jute esate, zuetako nor dauka ondorioa? Zuri jarri, entzuteko ondo. Herribarruan egiten ditugun distantziak etxetik eskoletara joateko ez dira hain handiak eta oinez egiteko modukak dira gehienetan. Gure konpromisoa herrian oinez mugitzea da eta ikasle gazten bide lagun izatea. Udalari eskatzen diogu trafiko asko duten bidegurutzeetan udaltzaingo egotea. Jabetu gara ikusmen arazo edo entzumen arazo, izanez gero zebrabide guztiak eta semaforo guztiak ez daudela egokituta. Konpromitzen gara ikusmen edota entzumen arazoa duten norbait ikusiez gero bidea gurutzatzen laguntze. Udalari eskatzen dizuegu Zandiusterri eta Izpizua kaletako zebrabideetan puntutxoak jartzea ikusmen arazoak dituztenentzat. Herritarren jokabidea ez da beti egokeena bidea zeharkatzerakoan. Askotan begiratu gabe pasatzen delako eta bestetik autoa edonon aparkatzen da, batez ere ikastetxetako sarrera eta irteeratan. Bidea pasa aurretik begiratzea konpromitzen gara, eta taldean gozenean espaloiaren alde batetik joango gara jendeari bidea errazteko. Zandiusterri kalean, Aratz ikastola parean, kotxe askok espaloietan aparkatzen dute. Espaloietan ez aparkatzeko gure proposamena da kartela jartzea. Ereinotun espaloietan zuloa daude, eskailera gaizki, errepidean kotxeak azkar pasatzen dira, eta batzuetan espaloi gainean aparkatu ere. Hainbat bide itxita daude, eta garraio publikoak ordu gutxi ditu. Txirreta eskolako ikasleek
eskolara oinez joaneko genuke, baina beti ezin dugu. Konprometitzen gara bidea zabaltzen badira oinez joateko eskolara. Udalari eskatzen diogu laguntza bide hauek irikitzeko konponketak egiteko eta Fagoiagan semaforoa eta taberna parean ispilua jartzeko. Osondo, lau ondorio, konpromiso eta proposamen entzun da gero, udalak zerbait esan barko digu, ezta? Bai, guk erantzungo izkizuegu gain inditu zuen eskaerei, ez? Ni pixkat orokorrean eta gero zehatzago sartuko gea. Idea bat oso importantea helik da hasieran esan duna, ez? Zuek lan bat egin dezue eta oso lan politia eta txukuna eta ondorio oso politietara iritsi zate, ados gaudena ondorio guztitan. Nik uste denak ados gaudela kotxe gehiegi dagoela Hernanin eta kotxea gehiegi erabiltzen degula. Eta zuek ezin dituzue gauza batzuk zuek bakarrik egin eta horregatik laguntza eskatzi guzue, baino alderantziz ere. Guk ezin ditugu gauza batzuk gu bakarrik egin eta zuen laguntza ere behar dugu, ez? Eta orduan, kotxe gutxi jogoteko importantena zer da? Kotxeaz erabiltzea, ez? Eta oinez jun gaitezkenetan, oinez jutia, ez? Eta eskolara edo gu honea etortzen gainean ere, aldon guztitan ere, oinez ibiltzia, ez? Hoi da importantena, eta hoi udaletxetik bakarrik ezin dugu egin, hoi denen artean egin behar dugu, bai? Udaletxetik zein dezakeun, kotxiak hartu behar ditugun hortan, hoi ondo ordenatzia, ez? Oain egia lanketa bat iten, mugikortasun plana deitzen zaio, eta egia aztertzen herri guztia, Hernani guztia, eta hor oinezkoak, kotxiak eta bizikletak nola ibili daitezken hobeto, bai? Eta lan horren lehentasuna ez da kotxiak gehiago ibiltzia eta kotxiak toki gehiago ukitzia, kontrakua, bai? Gu oinez goazenean edo bizikletan goazenean, erosogo eta seguruago egotia, bai? Orduan da, herri osoko lan bat, hilabete asko pasako deu lan hortan, segurazki aldaketa batzuk etorriko dira, baina denbora pixka bat beharko deu, pixka bat ez, denbora asko beharko deu, ze imaginatu ez, kale batian kotxeain norabidea honeak abalin bazan da beste alda jartze balin badeu, horrek eragina dauka gero herri guztian, bai? Orduan, hoi dena ondo aztertu behar dugu, baina hortan nahi geha, bale? Eta gero ja, eskaera zehatzei dagokionez, bai, batzuk dagoeneko martxan badauzkagu, bai, lehenengo puntuan udaltzainak bidegurutzean egotearena fijatuko zineten gaur egun baduela identifikatuta dauzkagula bidegurutze batzuk, agian puntu latzen adienak edo zaienak, eta hor udaltzainak egoten direla, bai, goizero, baldin eta ez duten beste lan bat beharrezkoa dena eta utzi ezina dena, bai. Egia da udaltzainak Hernanin ere kopuru mugatua daukagula, ez daukagu bide gurutze bakoitzeko udaltzain bat, eta horregatik egiten duna aukeratu, eta eskola momentu horietan, eskolara sartu baino 10 minutu ordula orden lehentxeago, kokatzen ditugu, ikusiko zen dituzten, Elizatxoko koexistentzia gunean, hemen udaletxeatzean farmazia eta Milagrosa dagoen hortan ere badira udaltzainak, Laubide eta Sarreren ebai, aste honetan ere beste puntu batzutan ikusi ditugu, eta, behintzat adierazi puntu hori betetzen ari garela, ez nahi beste, ez geralako iristen toki guzitara, baina joango era fintzen zuen ekarpenekin eta gure usteekin ere bai. Gero, bigarren proposamen bat ere, izan da San Juste herrin, zebrabidetan puntutxoa jartzea, ikusmen arazoa dituzten entzat. Gai hau ez da bakarrik ateatzen mugikortasunean. Aniztasun funtzionala duen pertsona baten gai hau, gai honek ukitzen gaitu, udaletxeko gai guztietan. Herritar bezala, kasu honetan udaletxe bezala, eta hor egia da, eta tamalez ez gaude beharko genuken tokian, bai ez gai iristen gustatuko litzaiguken toki guzti horietara, baina berriro ere arduraz hartzen dugu zuen kezka hau, eta gu saiatzen ari geha sai ez sai dauzkagun egitura guztietan txertatzen, aniztasun funtzionalaren begira dau, eta puntutxoena ere urrengo aktuazio guztietan kontutan hartzeko izango da baita ere, gure partetik, bai. Eta gai hau eskertzen dugu gaur ekartzea, zen ikusten oso garrantzitsua dela, zuek ikasleen artean ere lagunen artean egongo da, aniztasun funtzionala dauen norbait, gure lagun artean ere bada, adin ezberdinetakoak, egoera ezberdinetakoa dira, danai erantzutea zaila da, baina saiatuko gara gutxinaka, bai. Hirugarren puntu bat ere, San Juste herrin Aratz eskolan eta Urumeako ikastolara iristeko bai, kotxeak eta espaloi gainean ugari egoten dira. Xabiko sondoa dirazi du, kotxean
joaten bagara kotxean nunbait utzi behar dugu, tokia ez badaukagu, normalen espaloian usteko joera dago. Horzuek ere badaukaz ez ere esana, ez da, etxean, baino gure partetik ere, aurretik ere egin zien hor espaloi guztian aparkatzen zaleno, eta pibote batzuk ere jarri ziren, bai? Eta orain, jendeak gutxiago, bintzak kotxe gutxiago ikusten di espaloi horien gainean. Aktuazio horrekin igual jarraitu beharko dugu, pibote gehiago jarriz, marra horia ere hor dago, marra horiak zesan nahi duen badakigu denok, ez da? Oendik etzate, iritsi gira haimen ateatzea, baino marra horiak debekoa dirazten du, eta hortarako, bai jartzen da. Orduan zuek ikusten dezuenan hor usten nahi dala zuen aita, ama, tutorea nahi zuena, esan, marra horian usten ari zara, eta igual, bitan pentsatuko du. Bai, helduek hori egiten dugu, joera hori badaukagu. Gero, eta azkeneko puntuan, Ereñozu aipatzen dezute, noski Ereñozu guretzako ere, herriaren jarraipen bada, bai, auzo entitate txikia, eta hor laguntza eskatzen dezue, Fagoiako semaforoa, ispilua, tabernaren inguru hori babesteko, badalako aurrugari eta herritarrugari bertatik mugitzen dan zona bat. Gure egiten dugu, jasoko dugu, baina badakizuen bezala, Ereñozu badu bere udala, bai? Eta bertan ere funtzionamendua eta lan asko egiten da, orduan guk egingo eguna da gaurko hau jaso, eta Ereñozuko udalari helarazi, bai? Iritsaraziko dugu, beraiek ere honen berri izan dezaten. Ados? Bale, orain bigarren hezkuntzakoen txanda da, beraiek jabetu dira agian gauza batzuk errepikatu edo baita ere beraien kezka da, orduan hala ere kontatuko dizkigute, bai? Eta bueno, jakinarazi hemen aurrekaldean ikusten dezue irudi badagola, zuen txoko berdeak eta ostadar txokoak, bai? Apaintzen guntzeate, baino hemen ez dauden eskoletako txikitxoenak ere bere lana egiten dute, naiz eta hemen ez egon. Orduan, konpromisoen trena osatu dute eta hemen daukagu horren muestra txiki bat, jakin ezazuen, bai? Hitza zuena da. Ondorioztatu dugu Txantxillan trafiko ugari dela eta askotan abiadura handian dijoztela kotxeak eta eskolatako sarreran aratzeko sanduzte egin eta zaren egoitzaren aurreko kalean ere bai uste dutela espaloian aparkatutako kotxeak eta abiadura handian dijozte eta horrela ateratzean zarren egoitzakoak zarren egoitzatik ezin dutela hor bide egokia eukita zailagoa dutela. Eta gero, beti zebrabideak erabiltzeko konpromisua hartzen dugu istripuak saiatzeko eta gero, udalari eskatzen diogu segurtasun neurriak ikastetxeko sarrerak eta irtairetan aztertzeko. Ea zein kasutan izatxoan ikastolan hartutako neurri posiblea den. Hau da, bide trafikoa moztea ordutegi jakin batean. Lauteritan ateratzen dianean ikastolatik ikasleak eta goizean 9-tan, 8-tan, hortikan. Bigarren ondorioa zinkoenean berdina hartatzen dela. Hau da, autopilak eta sortzen da eta ardun oinezkoak arriskoan jartzen dira. Gu konprometitzen ga arreta zibiltzea eta informazio kanpaina bat egitea irakasleek eta langileek autoa partekatu dezaten. Eta udalari eskatzen dioguna da industria poligonetara autobusa jartzea, esaterakoak Arregin Ibaion eta beste hainbat lekuetan, eta datorren ikasturtean sentsibilizazio kanpaina bat egitea. Herriko jende askok erosketak merkatalgune handietan egiten ditu, eta geroz eta denda txiki gutxiago ditugu. Familia eta ingurukoak erosketak herriko denda txikietan egitera animatzera konprometitzen gara, eta udalari eskatzen diogu denda txikiak laguntzea, adibidez, produktu eskaintza handiagoa izan dezaten eta eroslentzako aparkaleku izgarriak jartzea. Laugarren ondorioa, osinan ez dagoela ez espalorik, ez zebrabiderik dela, eta baita sagarotegi garaian, kotxe asko, bertakoen lekuan aparkatu dutela. Eta azkenik institutoko espaloiak ez dira guztiz eta hobetu daitezkela. Eta udalari eskatzen diogu sinagan espaloia jartzeko eta baita institutuko ingurukoak hobetzea. Herriko bidegorri sarea ez dago osatuta, ez da herrien arteko loturak. Bidegorri batzuk ere ez da egoera honean.
Bizikletan erabilia egokia egiteko konpromisoa hartzen dugu, abiadura egokia herrian, kasko eta oinezkoen eremuak inbaditu gabe. Ikusten ditugun arazoak jakinaraziko dizkiogu udalari. Datorren ikasturtean konprometitzen gara herriko bidegorri sarean diseinua egiteko udalarekin batera. Udalari eskatzen diogu bidegorri sarea osatzea gurekin, batera eta bideen dauden akatsak konpontzea adibidez Latxunben. Bidegorri hauek ondo bereizita egon beharko lukete errepidetik segurtasuna bermatzearen. Adibidez, Begoiko zubia arriskutsua da. Bide batez, Foru Aldundiarekin batera herrien arteko lotura osatzen eskatzen diezugu. Ateratako 6. ondorioa bizikletak aparkaleku gutxi dutela da eta batez ere eskolako atarietan. Bizikleta gehiago erabiltzea konprometitzen geha eta instituto ondoko bizikletentzako kaiola hobeto erabiltzea. Udalari bizikletentzako aparkaleku gehiago eskatzen dizkiogu, albada itxiak eta seguruak mugikorraren beharrik ez dutenak. Bestalde, instituto ondoko kaiola ere hobetzea eskatuko genuke. Bi proposamen ekarrizkizeu, eta bat da denek bizikletak ez ditugunez, bizikletentzako bigarren eskuko denda bat jartzea, eta Donostien dagonde bizi antzeko zerbait jartzea. Herrian autoelektrikoak erratzeko gune gutxi daude. Gurasoekin gainera, gaiaren inguruan hitz egitera konprometitzen gara, eta elektrikoaren alde egitera kutsadura murrizteko. Udalari auto hauek erratzeko gune gehiago eskatzen dizkigu. 8. ondorioa eta azkena bezala, garraio publikoaren linea batzuk maiztasun gutxi dute. Konprometitze geha garraio publikoa gehiago erabiltzea eta gure ingurukoei erabiltzeen animatzea. Udalari eskatzen diogu, inguruko herrietara dijoazen autobus lineen maiztasuna aztertzea eta gehien bat ereinotzura doan linea aztertzea. Baita, neguan Garbera Merkatal zentroa da doan linea bat jartzea eta hiribus berri erosten dezuenean handiago erostea goizetan oso betea juten da. Bueno, azkar batean zenbat proposamen entzun ditugun, ez da? Hori guztia deno betetzen badegu, bai guk eta gero udalak, lan makala ez da, bai? Ea zer dion udalak, bai? Bueno, saiatuko gara bigarren hezkuntzakoi ere erantzuten. Itzulita lehengo gaiera, ikastetxeetako sarbideetan kotxeak mugatzera, aipatu duzue, bai, Elizatxo ikastolara goizetan joateko kotxeak pasatzean mugatuta dago, udaltzainak egoten dira, eta hori oso ondo dago, oinez joaten garen entzat. Askoz seguruago delako, bai. Duela urte batzu ja hasi zen Elizatxon, eta oso valorazio positiboa egiten dugu, eta orain gutxi, aipatu da, 4 bidietan ere hasi garela modu berean goizetan bidea mugatzen, bai. Gure buruan beti dago, Sandiusterri kalean ere horrelako zerbait egitea. Eta kotxeen sarbidea mugatzea, baina ez da eremu erresa. Hor badakizue, adineko personek eguna pasatzeko zentru bat dagoela, eta horrera sarbidea ezin dugu itxi. Besteak beste hor furgonetak sartu behar dutelako, bai. Beraz, jarraituko dugu pentsatzen, buelta batzuk emango dizkigu, ea ze irtenbide bilatzen diogun honi, bai. Baina lehen esan duzuen bezala, hortarako errexena da, ahalik eta gehienak oinez joaten bagara eskolara, kotxeen bidea ez da hainbeste mugatu beharko, bai. Mila esker. Autobus zerbitzuari dagokionez, bi gauza ezberdin ointzat ezagutzen ez badezu, suposatzen jakingo dezuela, Hernanin badu autobus txiki bat, hiribusa, bai? Txikia da, horregatik, Hernanin ibili behar dalako kale ezberdinetatik sartzen, eremu ezberdinetara iristen eta ahalik eta toki gehienetara iristeko horregatik da autobus txikia, eta horregatik egin zen autobus txikiaren autua. Auto hauetan izan ausazkoa, ondo landutakoa izan zen, koiskalkartearekin batera autobusa irisgarria izatea, gurpilun aurkidun jendea ere bertan sartzeko, adina daukan jendea ere karroekin, erosketa karroekin ere bertara sartzeko autobus hau, urte ezakit 5 urte atzera edo, 4-5 urte atzera, oso ondo pentsatutako autobus bat izan zen, egia da gaur egun momentu puntual batzutan asko betetzen den autobus badela, baina handiago jartzeak eragozpen gehiago ekarriko lizkiguke, bai? Orduan, behintzat hori jakiteko. Hiribusa eta herri barruko autobusari dagokionez. Ondoren, Hernanitik kanpo ibiltzen den autobusa, ondoko herrietara mugitzen den autobusa, Gipuzkoako Foru Aldundiaren ardura da. Guk Hernanin erabakitzen dugu,
gure gainetik Gipuzkoan ere erabaki asko hartzen dira, bai, Gipuzkoako lurraldean, eta gero Jaurlaritzan Euskal Herrian beste erabakimen batzuk daude, bai. Orduan, kasu honetan, Gipuzkoako Foru Aldundia da autobus hauen maiztasunak, ordutegiak, ibilbideak eta zehazten dituen instituzioa, bai. Orduan, beraiekin beti gaude harremanetan, nola hobetu, ekarpenak egin, beraiek ere aipatzen dizkigute gauza batzuk egin beharko genituzkeenak, eta horri biltzen gara beti tirabiran, bai. Baina beti ere, hobekuntza lortzeko nahi horrekin, saiatuko gara. Eta, bueno, azkenan, Ereñozu eta Pagoa gara dikoan autobus hori ere oso garrantzitsua, batez ere Ereñozun bizizareten ontzako, eta hori ere aldundiaren ardura izanik, badaukagu hor ere, nola kudeatu hori eta nola hobetu ezakegun lanean ari gara, baina pazientzia eskatuko dizuegu, ze beti gure lanak asko atzeratzen dira, nahi baino gehiago, orokorrean, bai. Orduan hori, eta azkeneko poligonoetara joateko era autobusa, gaur egun dauden bideak ahalbidetzen dute autobusarekin gerturatzea gure industria guneetara, bai. Hortaz, printzipioz ez dugu aurre ikusten, baina beharra areagotuz joan ala, hausnarketa hori zabaldu beharko dugu, bai. Mi esker. Bueno, niri tokatzen zait merkataritzaren laguntzaren inguruan. Bueno, niri asko gustatzen zait merkataritzan arloan lan egitea, eta gutxi gora bera zuek ulertzeko udalak laguntzak edo proiektu diferente eta asko martxan ditu merkataritza txikiak hemen Kaskoko dendak laguntzeko, eta hemen plazan hor udaletxeen parean daukagu bulego berria, eta hor kokatzen da merkataritzako teknikaria, eta hor bulego horretan plazaragunea deitzen dena, hor pentsatzen dugu zer egin merkataritza laguntzeko. Eta festak antolatzen ditugu, gero proiektuak, eta gero oso importantea da ere bai, merkatariek ere bilduta daude, eta segurazki festa batzuetan ikusi dezute berritxu, maskota bat kalean, eta hor da merkatarien eta ostalarien elkarteko maskota. Eta merkatariekin ere lan egin behar dugu. Udalak laguntza dirua jartzen du, baina merkatarien laguntzari gabe ezin dugu ezer egin. Udalak gauza asko egin ditzaket, baina ez guztia. Orduan, alde batetik laguntzen dugu merkatariarekin batera eta gero zuekin batera. Horregatik agian etxan pentsatu behar dugu, nola kontsumitzen dugu, nun erosten dugu, bai agian online edo interneten bidez erosten dugu, edo nola da, merkatal gune handietan. Eta gero momentu batean, bai aipatu zen, autobusa edo merkatal gunetara juteko, eta klaro, hori guretzako kontrenzan bat da edo sortzen du eskaera horrek. Azkenean guk bultzatu behar deguna da, erostea herriko dendetan, eta gero denbora libre daukagunean herrian pasatzea. Ez leku batean, horrela zuek ezagutzen dezuten leku horretan. Orduan hori udalak bultzatu behar du, pentsatzen degulako onena dela gure bizitzarako. Mila esker. Oso ondo, bizikleten gaiari dagokionez, aipatu udalak ezin duela bizikleta denda bat jarri eta ezin dituela bizikletak saldu. Zergaitik, udala instituzio publikoa den neurrian, bai, gure ardura badelako zerbitzu publikoak martxan jartzea. Beraz ez da udalaren eskumena bizikletak salgai jarri izatea, bai. Gero bestetik aipatzen zenuten bizikleten alokairuaren inguruko proposamen bat interesgarria izan daitekela. Egia esan ideia bezala guri ere gustatu zaigula, baina bai iruditzen zaigula agian ezin gela Hernanira mugatu, bai zerbitzu hau eskaintzerako garaian. Hau da, alboko herriekin batera sustatu daiteken proiektu bat izan daitekela. Beraz, gure ardura hau bera aztertzearena. Eta gero bestetik ere aipatu dezute ez, bizikletentzako aparkaleku falta bat badagoela. Jakitun gara, Hernaniko zenbait espazioetan badela falta hau. Adibidez, Ikuñagan epe laburrera begira badakit zenbait aparkaleku jarriko ditugula. Hala ere, ekarpena jasotzen dugu. Eta gure ardura izango da, toki hauek edo aklaratzen joatea. Eta beharrezkero aparkaleku gehiago jartzea. Mila esker.
Bale, eta bukatzeko aipamena azkar bat osinagaz hitz egin da, osinan oinezkoak segurago ibiltzeko aiga plantamentu bat egiten, eta bandala pare bat urtera aipatu genuen, ez? Bai txotx garaian izan, bestela ere kotxeak askotan azkar juten diala, eta oinezkoak lasaiago ibiltzeko erabiltzea, albidetzia, eta bestetik kotxe elektrikoentzako karga puntu gehiago herrian eoteko oain aiga lantzen bat, eta ziur aski igerileku irekien parkinean jutea edo posible izango da, baina lanian aiga horrekin. Bai. Eta bukatzeko albiste on batekin ere bukatu nahiko nuke bidegorriei dagokionez. Bai, aipatu da herriko bidegorri batzuk txukundu behar diala, baina askotan ere herri arteko bidegorri saria ez dagoela ere osatua. Bueno, jakin, ja Laister eta seguraski udara hontan, Galarreta eta Errekalde lotzeko bidegorriaren obrak hasiko diala. Bai, gu orain gabiltza obra hori egiteko enpresa aukeratzen, eta igea Gipuzkoako Foru Aldundiarekin lanean, guk egingo deulako Hernaniko udaletik Galarretatik ekogunera, eta Gipuzkoako Foru Aldundiak egingo du Errekaldetik ekogunera, eta hor egingo du topo. Orduan, elkarrekin lanean egia, bidegorriak ondo kuadratzeko, bai, ez izateko hola, bai. Orduan, hau bai da urte pila batetako eskaera eta badana, eta izango da hilabete askotako obra. Orduan, datorren urtean berriz hemen gaudenean, oraindik bidegorria ez da egongo, baina obrak hasita egongo dira, aurre ikusten da, orain kontatzen hasita pare bat urte edo beharko diala ze obra oso handia da. Baina oso importantea da, ze hemendik gero, Lasartera nahiko errez juteko modua izango genuke, Antigua aldera Donostia juteko, Txialekura ere bizikletan edo oinez lasai juteko, ze gaur egun ere ezin dugu. Orduan, notizi horrekin gure erantzunak bukatuko ditugu. Hau izan da ikasturte honetan egindako lanketa. Datorren ikasturteak gehia sakontzeko eta partaidetza atala martxan jartzeko erabiliko dugu. Horretarako eskuhartze planen aukeraketa eta diseinutik abiatuko gara, ondoren gauzatzeko. Eta planak aurrera eramateko udalaren laguntza beharko dugula aurreratzen nahi dizugu. Denon artean, herri jasangarri baten alde jokatu behar dugulako. Inoratzean utzi gabe. Eskerrik asko zuen arretagatik. Eskerrik asko zuei eta mezuei da importantena, ez? Lehen esate genuna, gu laguntzeko prest gaude, gure lana hori da, ados gaude aipatu dian kontu guztitan, inorratzean utzi gabe herri jasangarriago batein bar degula, kotxe gutxioko herri jasangarriago batein bar deula, baino zuen laguntza gabe ezinezko izango dana zuena eta zuen familian laguntzari gabe. Orduan, denak ere gaur aipatu dian konpromiso hauek betetzen balin baditugu eta indarra hortan jartzen balin badeu, hemendik gutxira askoz herri hobea eta jasangarriagoa izango dugu eta kontentu biziko ga gure herri hontan. Eskerrik asko zuei indako lan guztiagatik. Bueno, osondo esan dezuen bezala bukaeran, urrengo ikasturtea ere gai berdinaren inguruan dugu. Baina, dakizuen bezala, aurten egoera ikusi dugu, eta egoera saltzera etorria, eta datorren ikasturtean izango da esku hartze plana deitzen zaiona. Hau da, zer egingo dugu gure aldetikan, eta hainbat gauza udalarekin batera. Orduan, datorren ikasturtean egingo ditugu bi elkarketa, hasieran eta bukaeran, ikasleen arteko elkarketa esan nahi dut. Lehenengo erabakitzeko zer egin, ideia batzuk atera dira, lehen hezkuntzan kotxea gutxiago erabilita oinez gehiago erabiltzeko aukera horiek eta eskoletara nola iritsi oinez eta pixka bat antolaketa hori. Eta bigarren hezkuntzan hor ikusi dugun bezala, eta Xabik oso ondo esan dizuen bezala, bidegorrien lotura horiek dagoeneko aztertzen hasi zeate baita ere herri barruan utxune batzuk edo daude eta pixkat nola egin lotura horiek, bigarren hezkuntzan horri heldu nahi diote. Ikusiko dugu datorren ikasturte hasieran horrekin jarraitu nahi dezuen, eta zer behar dugun edo elkarlan bat egin udalarekin horren arira. Ez da lortuko urte batean badakigu denok, baina bidea irekiko dugu.
iruditzen bazaizue. Eta orain aprobetxatu nahi dut, nahi badezue gaiaren inguruko zalantzaren bat geratu baldin bazaizue zerbait, galdetu nahi badezue gaiaren inguruan, aprobetxatu unea. Orduan norbaiten nahi badu, mikrofona pasako diot, edo zuek dituzue, bai? Bale. Nik pentsatzen dut, egin genuen urmaela, nola norbait bota ditu narraiak, albadegu zerotik hasi eta berriro egin urmaela zorgin horratzak eta animaliak etortzeko. Hor, ari da lanean penak gaur, ingurumen zinogotzak ezin izan du etorri, bera da oso arduratua gai honekin, ze hor kriston lana egintzen duten denek urmaela egiteko, eta seguraski, zinogotzak berak esatezun bezala ez, asmo txarri gabe, baino iruditzen zaigu gure etxeko arraitsuak edo dordoka txiki horiek olako tokitan hobeto ongo iala, baina oso arriskutsua dira, zein basorea dira, eta bertako ekosistema ondatu egiten dute. Urmaelean hoi pasa da, orduan aztertzen ari dira edo dagona nola baitere konpondu daiteken edo hasieratik hasi behar dan. Bai, soluziorik onena zein da nahi dira aztertzen eta hori jarriko dugu martxan, baina jarriko dugu martxan seguro, ze oso importantea da eta egintzen duten lana oso politia da. Eta gauza berdina pasatzen da Santa Barbarako lakuan. Santa Barbarako lakuan ere, dordoka pila badago, atera genitun pila bat, aurten berriz ere atera dira, eta animaliak dira ondo zaindu behar ditugu, baina ezin ditugu edozein tokitan bota, ze bertako ekosistema estropeatzen dute. Dordoka horiek ez dira Santa Barbarako lakuan egoteko edo urmaelean egoteko. Guk etxean baldin baditugu eta hazi eta ja ez baditugu etxean eukin nahi, protektora edo babeslekoak, animalien babeslekoak badaude eta area eraman behar ditugu. Orduan, baino urmaelarekin lanean gabiltza. Guk adibidez, nire egonean langileen genigitugun dordoka, karraiak eta baino etxeuden igual bere habitata etxan modukoan zeuden, ondo leku ona batean. Hoi da, hortako prestatuazion leku batian, eta gure etxean ere, arraiontzia jartzen ditugunean ere hortako prestatzen dugu. Baina hori hortik atera eta prestatuta ez dagoen toki batian, eta beste animalitxuekin jartzen ditugunean, hor ja desorekatu egiten da dena, ze ez dago hortarako prestatua. Ondo dago, baina beti ere hortarako prestatua dagoen tokitan eukitzia. Bueno, gure gaia bueltatzen bagea, mugikortasun dordoka eta mugitzen dira, bai? Aprobetxatzen izate, baina igual gure gaurko gaiari buruzko zerbait daukazuen? Zerbait, buratzen zaizue, aisialdirekin lotuta, zerbait aipatu dezuelen, taki zerbait proposamenen baduzue. Ez? Hemetxe usten dugu? Eskarrik asko denoi, zuei, udal ordezkaria igo entzuteagatik, eta azkeneko eguraldi lagun dugu, orduan azkeneko argazkia, barkatu? Elizan, ez? Barruan? Kampuan, ez? Bai. Elizako eskaileretan, edo? Bai, batez ere horregatikan, bai, denok sartzeko, bai? Orduan, han eta maiketako txiki bat ingo dugu, bale?